Rachadon Gustioy, Onguetori Bicaren Itzaldira Icor Quantum Talks. Buenas tardes a todos. Etorri, ongi etorri denoi. Quantum Talkeko bigarren itzaldi honetara. Ni naiz antolatzailea itzaldi sorta honetan. Eta lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot San Telmo Museari, itzaldi hauek hartu dituelako eta Eusko Jaurlaritzari ere bai, eta baita ere DIPZ-eri, eta gainera ikerketa zientifikoa babesten duelako, arlo kuantikoan. Eta hasi aurretik, bi izatikiko ditu programa honek, lehen da bizi itzaldi bat izango dugu. Eta gero, elkarrizketa bat izango dugu. García Lekuerekin batera, Iker Baskeko ikertzailea. Niretzat, ohore handia da. Ongi etorria ematea, hizlariari. Jean-Philippe Soloyet, Kopenhageko Unibertsitateko irakaslea. Eta hitz batzuk esango ditut berari buruz. Soloyet fisika, jauna fisikari matematika dia da. Eta gure ekarpen handiak egin dituena materiaren propietate kuantikoei dagokienez. Ez dakit ulertu didazuen ondo esan dudana. Gaurko izlaria aurkeztuko dut, Dan Philip Soloyet, Kopenhageko Unibertsitatetik dator, Dinamarkatik, eta Princeton Unibertsitatean doktoratu zen Estatu Batuetan, eta bere karrera landu zuen aurretik Estatu Batuetan, eta gero Danimarkan. 1987 urtetik aurrera, matematika irakaslea da Kopenhageko Unibertsitatean, 2006 aurrera ere zuzendaria da matematikaren zentro fundazionalean. Ekarpen funtsezkoak egin ditu ulertu ahal izateko zer ari den aurrekusten fisika kuantikoa materialen inguruan, eta gainera oso matematikaria aitortua da arlo askotan eta hainbat akademietak zientifikoetako kide da. Eta besterik gabe, ongi etorrea eman nahi diot, eta eman diezaiogun txalo handi bat. Thank you very much. Thank you for the introduction. I didn't understand it, but I'm sure it was very nice. It is certainly a great pleasure to be here and tell you a little bit of the work that has interested me for many, many years. So the Pauli principle. So we've called this the From Atoms to Stars, the Universe According to Pauli. And it is about what is often called the first quantum revolution, when the quantum physics was discovered back in 1920. Earlier, in fact, 1913, where my fellow countryman, Niels Bohr, invented quantum mechanics, the beginning of quantum mechanics. And Danim arra zenean, deskubritu zuenean, mekanika kuantikoa. Eta ze efektu duen gure ulermenean, materiaren ulermenean. Ondoren izan genuen bigarren iraultza kuantikoa. Ez dut bigarren iraultza kuantikoa hitz egiteko, baina gero galderak baldin badituzue, hitz egin dezaket berari buruz. Esan didatenez, ordenagailu kuantiko bat hartuko du hiri honek, eta hau izango da bigarren iraultza kuantikoa. Baina gaur hasiko naiz hitz egiten Pauliren printzipioaz eta zer esan nahi duen. Naturan lau indar funtsezko daude. Alde batetik dugu elektromagnetismoa, hau da elektrizitatea, ariak daude edonon, kableak edonon, gero dugu gravitatea, noski, ni uzten badu zerbait erortzen, urrera erortzen da, eta hori ikusten dugu Galilei pilota hori botatzen duena.
Pisako dorretik, eta bi indar gehiago daude. Alde batetik dugu indar nuklear ahulak eta indartsuak. Ez dut indar hauei buruz hitz egingo gaur. Ez baitute garrantzi handirik gure eguneroko bizitzen. Alde batetik ditugu zentral nuklearrak eta arma nuklearrak, hori ere egia da. Hori da indar nuklear fuertea. Baina normalean gure eguneroko bizitzetan ez ditugu indar horiek behar. Grabitatea behar dugu, bestela ezingo nuke hemen zutik egon. Gero behar dugu elektrizitatea, une oro gaur egun. Horiek dira bi indar garrantzitsu gure eguneroko bizitzen. Baina nik esango nuke, badagoela beste kontzeptu bat. Are eta indartsuagoa dena gure eguneroko bizitzarentzat. Eta hori da Pauliren bazterketa printzipioa. Eta saiatuko naiz azaltzen zer esan nahi duen printzipio honek. Nik esaten dut inpaktu handia duela gure eguneroko bizitzan, grabitateak eta elektromagnetismoak bezala. Hor bineta txiki bat dut erakusten duena. Gorroto dut Pauliren printzipioa. Ze norbaitek buruan ematen bat dizu zartakin batekin, zergatik ematen du mina? Bueno, min ematen du zer ikusia duelako Pauliren printzipioarekin. Eta nik beti esaten dut materiaren egitura eta materia hori beti konprimatuta egoteak zer ikusia du Pauliren bazterketa printzipioarekin. Hau da, tipo gaixo horrek ez duke Pauliren printzipioa gorrotatu behar, maite egin beharko luke Pauliren printzipioa. Ze gainera esaten dut, desaktibatuko bagenu Pauliren printzipioa, denak desartuko ginateke berehala. Eta gero azalduko dut hori xeago. Beraz, egia da noizean behin min ematen duela eta min pixkat ematen digula Pauliren printzipioaren esker hemen gaude eta berarekin bizi behar dugu. Zergatik du izena Pauliren printzipioa? Bueno, Wolfgang Paulik aurkitu zuelako. Nobelsaria jaso zuen aurkikuntza horregatik 1945. Eta bera Pauli izan zen saria jaso zuena bazterketa printzipioa aurkitu zuelako, Pauliren printzipioa. Nik Pauliren fusio printzipioa deitzen diot. Beraz, nola iritsi zen printzipio hori aurkitzera eta zer esan nahi du? Ez dakit inoiz entzun duzuen Pauliren bazterketa printzipioaz eskolan edo zeo zer daki zuen atomoen egiturari buruz. Errepasatu dezagun pixka bat. Pauli iritsi zen bere printzipiora atomen egitura aztertuz. Ara, alde batetik atomo batean dugu nukleo bat eta elektroiak. Eta dugu nukleoa, marrazkiari begiratzen bat dugu, hau da pelota txiki bat erdian dagoena. Eta inguruan dagoena elektroiak dira. Hau marrazki bada. Hau da, atomo batek ez du itxura hori, benetan. Ezin dugu marraztu sistema kuantiko bat eta atomo bat sistema kuantiko bada. Baina modu eskematikoan gutxi gora bera horrelakoa izango litzateke. Elektroiak pasatu egiten dira, bira ematen dute inguruan, nukleoren inguruan, baina ezin dute orbita berbera hartu beti. Hori da Paulik aurkitu zuena. Eta ez bagenu Pauliren printzipioa, atomo guztiak egongo lirateke oso hurbil batzuk besteen gandik. Eta atoma oso txikia izango litzateke. Hau ikusi genuen, edo ikusten dugu ezkerrean. Hau da ezkerreko marrazkia. Eta eskuinean ikusten dugu egiazko atomo bat, ze hor Pauliren printzipioak agintzen du. Eta hor elektroi bakarra jarra dezakegu. Bueno, bi elektroi dira orbita bakoitzean. Elektroiak badute guk ezagutzen dugun gauza bat, espin bat, gorantz eta berantz joan daiteke, bi espin egoera dira gorantz eta berantz, beraz bi elektroi izan ditzakegu orbita bakoitzean. Baina hori bakarrik ikusi dezakegu marrazki horretan, atomoa beraz asko handiagoa da, konparatzen baldin badugu ez balego Pauliren printzipioa, ze elektroiek ezin dute leku berean egon. Atoman dauden elektroiak biraka dabiltzanak nukleoren inguruan ezin dute ereku berean egon. Egon barrute posizio desberdinetan. Eta hori oso garrantzitsua da. Baina nola aurkitu zuen hori guztia Paulik? Paulik ezin zuen atomo bat begiratu. Paulik ez zuen esan, oso erresa da, atomoa honelakoa da. Ezkerrean dagoena ezin baitugu
ezin baditugu atomak ikusi. Zer gintzuen orduan Paulik? Paulik bazekiena zen, zertzen elementuen taula periodikoa. Laurogeita mabi elementu ditugu, elementu horiek jadanik aurkituak zeuden. Eta egitura eder bat zegoen, antolakuntza oso eder bat, Mendelefi esker, ari esker taula periodikoa antolatu baitzen, bere propietate kimikoak aztertuz, eta egituratuz elementuak taula eder honetan. Eta Paulik nahi izan zuen ulertu, ea egitura hori azal zezaken. Eta gero, aurkitu zuen, bai, azaldu zitekela egitura hori, pentsa genezake, elektroietan, lau zenbaki asoziatuak kontuan hartuz. Eta bi elektroik ezin dituzte beti zenbaki berberak izan. Beraz, lau zenbaki kuantiko daude, eta ezin dute berdinak izan elektroi guztientzat. Eta taula periodiko hartzen badugu kontuan, ikusten ditugu zutabeak, eta gero zerrendak, ilarak, eta gero kolore desberdinak ditugu. Eta zerrenda kopurua, bat dator zenbaki kuantiko batekin. Koloreak bat datoz beste zenbaki kuantiko batekin. Beraz, zenbakitu daitezke zutabeak. Edo koloreak, koloreari esleitzen zaie zenbaki bat. Beraz, dugu zerrenda zenbakia, dugu bat zerrenda, hidrogenoa eta helioa lehen ilaran, eta gero, bigarren ilaran, dugu litioa, eta bar, beraz, bueno, denok ezagutzen ditugu elementuak. Eta horrela jarri genezake. Eta dugu gorria, urdina, horia eta berdea. Hoiek ere bat datoz zenbaki kuantikoekin. Eta gero, jakin behar dugu, non dauden atomoak kolore talde desberdinetan. Non dauden kolumnetan, zutabetan, eta hor bi zenbaki gehiago behar ditugu. Eta horiek dira Paulik aurkitu zituen zenbakiak. Beraz, Paulik ulertu zuen, egitura, taula periodikoaren egitura, ulertuko degula, atomoen barruko elektroiak ezin dituztenean zenbaki kuantiko berbera esleituta. Eta horrela, azaldu zuen taula periodikoan. Eta pixka bat jokatu behar izan zuen taularekin, eta zenbaki kuantiko bat falta zitzaien. Eta azkenean aurkitu egin zuen espina baita. Aurkitu zuen espina egon behar duela, eta gero bapatean matematika guztia atera zen, eta horrela ulertu ahal izan zuen taula periodikoaren egitura. Eta ulertu zuen elektroiek ezin dutela okupatu edo hartu orbital berberak, orbital atomiko berberak, ibilbide berberak, lehen ikusi ditugunak aurreko marrazkietan. Eta horrela, Pauli iritsi zen bere printzipiora. Beraz, Pauliren bazterketa printzipioak azaltzen du taula periodikoaren egitura. Baina noski, historia alderantz ez etorri zen. Lehen da bizi izan genuen taula periodikoa, eta hori ondorioz atera genuen, propietate kimikoen ondorioz, elementuen propietate kimikoen ondorioz, baina gero iritsi ginen ulertzera bere egitura. Zergatik antolatzen zen ilara horietan eta zutabe horietan. Gaur egun, bira eman diezaiokegu tortillari, eta esan genezake, Pauliren printzipio hori esker uler dezakegula taula periodikoaren egitura. Baina bat esplikatzen du beste gauza bat bere printzipioak. Eta da atomoen neurria. Lehen marrazkitan erakutsi dizue danez, Pauliren printzipioa ez balego, atomoak oso hurbil egongo lirateke batzuk besteengandik eta sistemak kolapsoa ezagutuko luke. Baina ezin dutenez leku berean egon, atomoak gero eta handiagoak egiten dira. Bueno, asko ari naiz simplifikatzen. Egoera pixka bat kompleksuagoa da. Ze ondorioz, eta hori badakigu gure printzipioaren analisiaren ondorioz, atomo guztiek neurri berbera badute, eta hori da erakutsi ahal izan dudana atomoen eredu batean, nik argiteratu nutena argi lan batean 2010ean. Hau da, beti interesatu zait gauzen neurria, nere neurria, unibertsoren neurria, baina batez ere espezializatu naiz atomoen neurrian. Eta horrela ulertu egiten dugu neurri berbera dutela Pauliren printzipioaren ondorioz. Eta hemen bi kasu muturreko aztertzen ari naiz. Esate baterako ditugu hiru elektroiak, atomoa osatzen dutenak, litioarena, eta gero dugu torioa,
laurogeitamar elektroi dituztenak, askoz ere elektroi gehiago. Hogeita hamar aliz elektroi gehiago. Baina bi atomo horiek okupatzen dute espazio volume berbera. Torioa eta litioak neurri berbera dute. Eta beraz elektroiak barurantz doaz, zentrorantz, nukleoak gero eta handiagoa direlako, eta orduan erakarri egiten dituzte elektroiak. Eta Pauliren printzipioak berrez ere kanporantz ateratzen ditu. Eta beti dago oreka bat, bi indar horien artean. Hiru elektroi ditugunean, erdirantz doaz, gero eta elektroi gehiago sartzen ditugu, hogeita hamar edo laurogeita hamar elektroi, torioan, esate baterako. Egia da zentrorantz doazela, nukleoa indartsuago delako, baina gero Pauliren printzipioak berriro kanporantz ateratzen du eta eramaten du oreka puntu honetara. Hau guztia ulertu daiteke Pauliren printzipioari esker. Beste gauza bat ere azaltzen duena Pauliren printzipioak, hau da, hementxe ikusten dugu. Bueno, itzekin godut unibertsoan dagoen guztiaren neurriaz. Hasi gara atomoekin, Pauliren printzipioak azaltzen digu atomoen neurria oso txikiak direnak, baina goazen beste muturrera, eta errepara diezaiegun izarrei. Pentsa dezagun eguzkian. Eguzkiak energia ikaragarri handia dauka. Erre egiten du, ikusten dugulako, baina uneren batean erre gairi gabe gelituko da gure eguzkia. Gure autoari gertatu diezaioken bezala. Uneren batean etorkizunean eguzkia erregairi gabe gelituko da eta izar hotz bihurtuko da. Eta hori gertatzen denean, hau da, beroa desagertzen denean, bueno, orain beroaren ondorioz, bero handia egiten du, hori ez da bihar gertatuko, etorkizun urrunean gertatuko da. Baina hau gertatzeko denean, kolapsatu egingo da eguzkia, eta hori ezin da saiestu. Gauza bakar batek eragotz dezake eguzkiak kolapsoa ezagutzea, eta hori da Pauliren printzipioa. Hau da, eguzkiaren barruan dauden elektroiak, eguzkia uzkurtzen hasten denean, erregaira bukatzen zaionean, elektroiak Pauliren printzipioari jarraikiz, hurbiltzen hasten direnean, elektroi batek esango dio beste elektroi bati, ez ni hemen nago, zuk ezin duzu nire leku berberean egon. Zergatik, ze Pauliren printzipioari erantzuten diogu. Eta horrela, horrek saiestu egingo du gehiago kolapsatzea. Eta orduan ze gertatuko zaio guzkiari? Ba, bihurtu egingo da nano zuri batean. Eta gutxi gora bera lurraren neurria izango du. Gaur egun eguzkia asko zera handiagoa da. Baina kolapsatzen hasiko denean eguzkia, iritsiko da lurraren neurria izatera. Eta hori guztia aurkitu zuen txan-txan tren sekek. Hogeita hamarreko hamarkadan gutxi gora bera. Urte batzuk geroago, Paulik bere printzipio aurkitu eta urte batzuk geroago, Chandran Sekharrek printzipio erabili zuen izarren jokabidea azaltzeko, eta Nobel saria jaso zuen 1983an hori azaltzeagatik, eta gai izan zen kalkulatzeko nola gertatzen den sistema hori edo prozesu hori, nola saiestu daiteke izar batek ez kolapsatzea, izar bat oso handia baldin bada. Eta ganditu egiten baldin badu Chandra Sekharren muga, 1,4 aldiz eguzkiaren masa, hau da, izarrak baldin badu 1,4 masa handiagoa eguzkiarena baino, orduan Pauliren printzipioak jadanik ezin da aplikatu, eta izarra bihurtuko da zulo beltz. Hau da, izar oso handietan, Pauliren printzipioak ezin du saiestu kolapsoa. Baina izar txikiagoetan, bai. Eta hemen dugu, 1,4 eguzki masaren muga. Eta Chandra Sekharrek erabili zuen, Pauliren printzipioa, erregairi gabe geltu diren izarren bilakaera azaltzeko. Itzul gaitezen orain atomoetara. Saia gaitezen azaltzen beste objektu baten tamainoa nolakoa den. Beraz, hitz egin dezagun fisika kuantikoaz.
has gaitezen fizika klasikoarekin. Imaginatu ez dagoela fizika kuantikorik, eta ari garela fizika klasikoaz. Hemen badugu eatomo bat elektroi batekin, hidrogenoak, hidrogenoan dugu nuklea, eta neutroi bat bira ematen duena nukloaren inguruan. Eta mugimendu horretan, elektroiek emititu egiten dute argia. Argia zer da? Uin elektromagnetikoak. Azken batean, eta elektroi horrek emititu egiten ditu uin elektromagnetikoiek eta galdu egiten du energia. Energia galtzen baldin badu, orduan gero eta motelago dabil, eta azkenean nukleora erortzen da. Eta hori ikaragarria izango litzateke. Ze orduan energia kantitate mugagabea barko luke, dena berotuko luke, eta dena oso ez egonkorra izango litzateke. Zorionez, ez da hori gertatzen. Baina fizika klasikoak ezin du azaldu zergatik ezen hori gertatzen. Behar dugu fizika kuantikoa azaltzeko zergatik den zuzena eskuineko marrazkia. Hau da, elektroiak ez du argi emititzen, birak ematen ditu nukleoaren inguruan eta hor gelditzen da. Eta horrek guztiak zerikusia du ziurgabetasun printzipioarekin, Heisenbergek adierazia. Elektroia nukleora eroriko balitz, jakingo luke genuke non dagoen eta ez legoke mugitzen, baina Heisenbergen ziurgabetasun printzipioa oinarrizko printzipioa mundu kuantikoan esaten du ez dela posible jakitea non zauden eta liberan jakitea ez zaudela mugitzen. Beraz, elektroiak ez balin badaki non dagoen, orduan mugitzen egon behar du gutxienez. Eta hau da azalpenetako bat fizika kuantikoan, zergatik elektroia ez den atomoaren nukleora erortzen. Eta hori dena ulertu zen, 30ko hamarkadan, Juan de Mendean. Eta hau izan zen fizika kuantikoaren arrakasta bat. Azaldu zuelako atomoaren egonkortasuna. Bagenekien ezkerreko marrazkia ez zela zuzena, baina ez genekien zergatik. Fizika kuantikoa iritsi zen arte. Baina, hau ez da historia guztia. Hau, izan zen fizika kuantikoa 1920an. Eta ez du zer ikusirik Pauliren printzipioarekin. Urte batzuk geroago iritsi zena. Eta utzi egin ziguna ulertzen atomo kompleksuagoa batzuk. Bere neurria eta bar. Baina, izan ere, hau, ziurgabetasun printzipioa etzen gai azaltzeko atomoen neurria. Ezin zuen ere azaldu pertsona baten tamainua, neurria, unibertsuarena. Behar dugu Pauliren bazterketa printzipioa horretarako. Beraz, orain pentsa dezagun gainerako guztiaren volumenez. Hitz egin dugu atomei buruz eta erreparatzen badigu atomo baten volumenari, gutxi gora bera, 10^-29 metrokubiko da. Ez daketu ulertzen duzuen, zer esan nahi duzuen ere, baina oso oso gauza txiki bat da, badakigu zer da metrokubiko bat, ez? Hemen ikusten dugu. Baina, 0,029 aldiz. Hau da, oso oso nanoa da. Guk, bueno, ni ez dut metro kubiko bat neurtzen. Behar bada, nik dut metro baten, kubiko baten 10. Parte bat. Beraz, 10^10. Lurrak, ni baina asko zera handiagoa da, hori begi bistan dago. Hau da, 10^21 metro karratu. Hau da, objektu oso handia da. Eguzkia gaur egun erratzen ari dena eta erregaia duena 10^27 metrokubiko da. Hau da, objektu erraldoia da. Baina eguzkia oso berezia da. Erratzen ari da, kontsumitzen ari da eta horregatik du duen neurria. Baina pentsa dezagun beste hiru adibide horietan. Atomoak, gu, lurra, maiau, azal genezake objektu hauen neurria, eta nik honi deitzen diot galdera aztua. Ze, mekanika kuantikoarekin hasi zen fizikaria, fizikari hoiek, ez duten planteatu galdera hori, galdera aztu bada. Hau da,
ea zaldezak egun denaren neurria ez bakarrik hidrogenoarena, gure neurria munduarena, eta bar. Eta fizikari kimikari bat izan zen, norvegiarra Lars Onsager, planteatu zuen lehen aldiz galderaztu hori. Bera galdetu zuen, zergatik da materiaren volumena partikula kopuruarekiko proportzionala? Atomoan. Beste modu batean esan da, nik hartzen baditut bi objektu, eta elkartzen baditut, volumena izango da bien batura, baina hartzen badut edalontzi ur hori eta beste edalontzi da botatzen badut, orduan bi aldiz hartuko du espazio volumena. Hau da, materia kantitatea, hau da, volumena da materia kantitatearekiko proportzionala. Eta volumena handitu egiten da atomo kopuruarekin. Eta nik esaten dut, hori egia ez balitz, orduan masa dentsitatea bezalako kontzeptuak ez duke zentzurik. Ez dakit, plastiko baten dentsitatea zer litzateke. Ulertzeko zer esan nahi dudan honekin, nik bi aldiz balin badut kantitatea, bi aldiz dut ere masa. Horregatik, masa dentsitatea bider volumenak, horregatik du zentzua, bestela ez duke zentzurik. Eta Onsagerrek galdera aztu hori egin zuen. Uler dezakegu zergatik den horrela. Zergatik materia hazi egiten da. Ez, zergatik volumena den atomo kopuruarekiko proportzionala. Eta kontuz ibili behar dut pixka bat eguzkiarekin. Hau guztia ez baita egia objektu erraldoientzat. Izar handi bat, oso handia. Balena azaldu dudan bezala, izar handi baten kasuan, erregairi gabe gelditzen denean, orduan, objektu txikiago bat bihurtzen da. Zenbat eta handiagoa izan hasiera batean, gero eta txikiagoa. Orduan, hor, volumena proportzionalki alderantzizkoa da atomo kopuruekiko. Objektu horiek horren erraldoiak dira, haien gainean gravitate indarrak jarduten baitu. Eta izarrekin, kontu pixka bat izan behar dugu. Bueno, orain saiatuko naiz azaltzen printzipio matematikoa. Onsagerren galderaren azpi horretan. Zergatik materiaren volumena da atomoen kopuruarekiko proportzionala materia horren parte dena. Jar dezagun adibide bat, burdinaren adibidea. Hau da, nik dut atomo bat, atomo burdin atomo bat, 10^-29 metro kubiko dituna. Hori da, burdin atomo bat. Begiratu dezakegu masa eta ez volumena burdin atomo batean. Zein den masa, eta oso gauza txikia da, 10^-25 kilogramo. Eta ez ditugu atomoak ikusten egunero, baina bai ikusi dezakegola burdina zati bat. Eta gero zoom bat egin dut atomoak ikusi alizateko. Eta atomoak oso elkartuta daude, oso konprimatuta, oso hurbil daude batzuk bestearen gandik burdinaren barruan. Eta orduan burdina solidoa, nik kalkula dezaket bere masa dentsitatea burdina solidoaren kasuan, eta nik dut metro kubiko bat burdina trinkoan, eta bere masa izango da 11 tona. 10^4 kilogramo. Hau da materia astuna. Eta gero galdetu behar dut, eta zenbat atomo daude barruan? Ez da horren zaila, ze atomo bakoitzaren masa da 10^-25 kilogramo. Eta hori da kalkulu txiki bat. Matematika pixka bat egiten ari naiz hemen. Eta hartzen baldin badut burdinaren masa metro kubiko batena, zatitzen dut burdina atomo baten masagatik, kalkulatzeko zenbat atomo daude burdina metro kubiko baten barruan. Kalkulu horrek emango dit 10^-29 atomo bider metro kubiko, o metro kubiko bakoitzeko. Zenbaki horiek, seguruenez, ez dute inorako zer esan nahirik zuentzat, baina zenbaki ikaragarri handia da.
hau da, milioi bat da amar berbederatzi, hau da, munduan amar ber amar dira, hau da, amar ber hogeita bederatzi, oie dira metro kubiko baten dauden atomoak, hau da, atomo gehiago dauden burdina atomo batean munduan dauden pertsonak baino. Beraz, amar ber hogeita bederatzi metro kubiko bakoitzeko. Baina gero dugu volumena. Atomo baten volumena da amar ber minus hogeita bederatzi, zenbaki berbera da. Horrek esan nahi du, atomaren volumena, burdinaren kasuan, guk hartzen dugunean volumen hori, amar ber hogeita bederatzi, esan nahi du atomoak oso oso hurbil daudela batzuk beste gandik. Ez dago espazio handirik beraien artean. Eta burdina atomo ez osatuta dago, eta oso trinkoak dira. Behar bada, ez dirudi oso hurbil daudela marrazkian, baina horrela da. Eta zergatik. Bueno, nik uste dut, burdina atomoak erakarri egiten dutela elkar, oraindik eta are eta gertuago egongo nahiko luketera, baina Pauliren printzipioak saihestu egiten du hurbileko egotea. Hau da, are gehiago hurbiltzea. Pilota gogorraren antzekoak dira. Ezin dute batak bestea zeharkatu. Beraz, ezin dute gehiago hurbildu. Pauliren printzipioagatik. Eta hori teorema matematiko bada. Hau da, materiaren egonkortasunaren teorema. Izen ederra, joan den mendean sortu zena, eta 1905 errepikatu zena. Teorema ederra da, ezin dut hemen deskribatu, oso komplexua delako, baina oso ederra da. Baina frogatzen du, Onsagerrek planteatu zuena, materiaren volumena atomoek kopuruarekiko proportzionala dela. Beraz, amaitu egingo dut jolas txiki batekin. Pauliren printzipioa existitu egiten delako, eta denako desopozik Pauliren printzipioa badagoelako. Pauliren printzipioan, bueno, ni matematikaria naiz, eta Pauliren printzipioa da, matematikari gisa, desaktibatu dezakedena nire ekuazioetan. Hau da, nik ez dut, sinesten printzipioan eta desaktibatu egingo dut. Eta ze gertatzen den azter dezake. Eta hain zuzen ere, idatzi egin nuen, 2022 artikulu batean, nire ikasle batekin batera, non alegindu ginen, kalkulatzen, Lurraren volumena, guk desaktibatuko bagenu Pauliren printzipioa. Ez ikaratu, ez dut botoi bat sakatzeko Pauliren printzipioa desaktibatzeko, existitu egiten da. Baina nire ekuazioetan, imaginatu dezaket, zen izango lirateken ondorioak desaktibatu ezkero. Beraz, ikusten dugu hemen lurra, eta horren egingo dut desaktibatu Pauliren printzipioa. Eta orduan planteatzen dut, zer gertatuko litzaioke lurrari? Desaktibatu dezagun Pauliren printzipioa, zein da neurria? Asma dezakezuen bezala, zein izango litzateke Eiffel dorrearen neurria? Nahiko txikia izango litzateke, nahiko murrizpen drastikoa Eiffel dorrearen neurri hartuko balu lurrak, baina ari txikiagoa izango litzateke, dorrea baino txikiagoa. Nolako izango litzateke? Futbol baloi baten neurrikoa? Neko txikia, ezta? Nik eramanezake lurra besazpian eta are totikatera lurra besazpian dara madala. Baina ez, neurria are txikiagoa delako. Orain, bueno, pixka bat kezkatzen hasia da. Zeman murriztu daiteke neurria? Zizan diteke atomo baten neurria? Posible da? Posible da nik desaktibatzen balin badut Pauliren printzipioa lurra izatea atomo baten neurrikoa? Erantzuna da, ez. Oraindik eta txikiago izango litzateke lurra atomo bat baino. Izango litzateke, oraindik ere, nukleoa baino txikiagoa. Izan ere, orain nukleoa handiago da lurra ikusi alizateko. Lurra oso oso txikia da, nik desaktibatuko banu, Pauliren printzipioa. Bueno, ezkerrera desaktibatu dut eta ez eskuinera. Eta jakina, futbol baloia, eskuinera,
baloren printzipioak agintzen du. Eta bestela oso txikia izango litzateke, baina desaktibatuko banu printzipioa, lurra izango litzateke zerbait guztiz nanoa, txikia. Egin dezagun, laburpen bat, zer ikasi dugu Pauliren printzipioz? Azaltzen du, taula periodikoaren egitura, alde batetik. Eta taula periodikoari esker, Pauli iritsi zen bere printzipioa garatzera. Baina gainera azaltzen du atomoen tamaina. Hau da, atomo guztiek gutxi gora bera, tamaina berbera dutela. Baina ere gehiago egiten du. Printzipioak ere materia normalaren tamaina azaltzen du. Hau da, ni, maia, zuek, eifeldorrea, futbol baloia, objektu hoien tamaina azaldu daiteke Pauliren printzipioari esker. Egin berron gauza bakarra da atomoen zenbakiak zenbatu, eta gero, badakigu, volumena izango litzatekeela atomoen kopurua bider amar ber minus hogeita bederatzi metro kubiko gutxo gara bera. Gainera, azaltzen du zein den materialen egitura, eta atomoek ezin dutenez hurbildu puntu batetik aurrera, ezin dutenez gehiago hurbildu, ba horrei azaltzen dugu Pauliren printzipioari esker. Beraz, saiatzen manaiz nire eskua pasatzen hemen dudan kristal honetatik Pauliren printzipioak saihestu egiten du. Ura balitz bai sar nezake nire atza barruan, baina ura lekuz aldatuko luke. Eta baita ere, Pauliren printzipioak deskribatzen du izar nano zuri zarren tamaina. Erregairi gabe geltu direnak ez bali media oso oso handiak. Eta ikusi dugun bezala, munduak kolapsatu egingo litzateke Pauliren printzipiori gabe. Beraz, nik uste dut denok pentsatu beharko genukela Pauliren printzipioan ba zerbait garrantzitsua dela, elektrizitatea eta grabitatearen pareko. Eskerrik asko. Ja, mikrofonora hitz egin beharko luke. Thank you. Aha. Voy a hablar en español probablemente, así que no sé aquí. Espainera hitz egingo dut. Ederki. As long as I don't have to understand. The questions I can trust. It's fine. You have many gadgets. Okay. Bueno, arratsaldeon denoi esker asko etortzearren. Y también bueno, thank you very much. Eskerrik asko. Solo je irakaslea hemen egoteagatik, aukera dugulako, aukera zurekin egoteko, zurekin hitz egiteko. Eta espero dut hemendik aterako garela zerbait berria ikasita. Beraz, gu pentsatu dugun egitura hau da, solasaldirako. Nik galdera batzuk egingo dizkiot Sorojeb irakasleari, eta aste honetan ere galdera jaso ditugu etorri ezin zutenen aldetik, eta gainera galdera txanda bat irekiko dugu, nire galderak amaitzean, eta iritsi direnak esatean. Izan ere, galderetako batzuk erantzun dira, zati batean. Ze, norbaitek galdetzen du, nola nabaritu dezakegu mekanika kuantikoa, edo ondorioak gure eguneroko bizitzen. Eta uste dut, zertekin batekin ematen bat digute, min ematen digula, eta hori nahiko argigarria da. Baina, espero dezagun pixka bat aratago joatea. Sorojeb irakasleak bere ikerketa dago matematikaren, fizika kuantikoaren eta kimikaren arteko mugan. Horixe ikusi dugu bere hitzaldian. Eta esan genezake, ikerketa nahiko interdisziplinarra dela. Hainbat arlo hartzen baititu. Eta QMAT ikerketa zentroak zuk zuzentzen duzun horrek teoria kuantikoa lantzeko
Irakurri duenaren arabera, zentro nahiko disziplinartekoa da. Eta gainera matematikaren, fisika kuantikoaren eta fisikaren eta konputazioaren teknikaren artean dago. Beraz, ulertu dudanez, zuretzat oso garrantzitsua dela disziplina artekotasuna. Horrela alda, garrantzitsua da zuretzat gurutzatzea hainbat disziplina edo hainbat arlo zientzia barruan gero ulermen hobea izateko. Zergatik interesatzen zaizu hori bereziki? Definitely. Can... Maybe you have to remove them, I'm sorry. Se lo tiene que mover. Oh, okay. So definitely. I think oso garrantzitsua iruditzen zait. Oso arriskutsua da pentsatzea zientzian. Pentsatzea konpartimentu estankoak dituela, zientzerari batzuk ez dutela beste batzuekin hitz egiten. Mundua oso kompleksua da eta hainbat arlo zientifiko elkartu baditugu behar mundua behar bezala ulertzeko. Eta galdetzen badidazu nor ikusten dugun arlo kuantikoa gaur egun, galdera horri erantzuteko, beti ere hainbat arlo hartu behar ditugu kontuan, fisika, kimika, matematika, eta fisikari asko esaten didate, ba, matematikaria da, eta pa, obestea kimikaria da. Baina ez, batez ere ez baina ez beren gustokoa, ba, bueno, ez dakit deituko didaten. Baina nik uste dut, obedela, horretan guztian pentsatzea, eremu bateratu bat balitz bezala. Eta horrekin iristen naiz bigarren irautza kuantikora. Hitz egin dut lehen irautza kuantikoaz, aurkitu egin zenean mekanika kuantikoa eta atomen egitura zintzen eta guztiaren tamaina azaldu zenean. Zeratik mina ematen digun zarkaile batekin jotzen bagaituzte. Baina gaur egun alegin zen ari gara mekanika kuantikoa erabiltzen baliabide gisa. Hau da, nahi dugu aprobetxatu ezagutza hau guztia, eskuratu dugun ezagutza guztia, informazioa biltegiratzeko eta komunikatzeko. Gu bizi gara informazioaren arloan, eta ordenagailuen arloan, informatikaren arloan, eta hori guztia oso bizkor gertatzen da. Baina hori dena ikusi izan da beti, ikuspegi klasiko batetik. Baina gaur egun ulertu behar dugu beste mota bateko informazioa. Eta mundu kuantikoa oso modu esterakoan deskribatzen da, eta ez modu klasikoan, beste pentsamolde bat izan behar da munduan. Eta kasu honetan, informazioa itzul dezakegu informazio klasikoa, informazio kuantikoan bihurtzeko, eta egiten dugunean, biltegiratu dezakegu informazio hori eta sistema kuantikoak, eta horri zan, eta manipulatu informazio hori sistema kuantikoak erabiliz. Beraz, ireki egiten da, aukera sorta zabala. Eta hori ari gara ikusten gaur egun informatikaren arloan, komunikazioaren arloan, eta beraz, bigarren irauza kuantikoak, tortillari balta ematen dio. Ez gara bakarrik azaltzen ari ze gertatzen den, paloren printzipioa, zeratik dudan, nik dudan neurria. Baizik eta ikusten ari gara hori guztia beste ikuspegi batetik, eta aprobetxatu nahi dugu informazio hori, eta erabili baliabide gisa. Baina horretarako behar dugu kimika, behar dugu informatika, datuen zientzia, eta bar. Eta matematikaria nahi zen aldetik, nik uste dut matematika elkartzen ditu arloie guztiak. Bueno, posten naiz, ikusteaz, beste galdera batzuk ere erantzun dituzela jadanik. Eta itzuliko naiz orain QMAT zentro horretara. Bada beste zaugarri bat zentro horretan garrantzitsua. Bilum fundazioak finantzatzen du, fundazio filantropikoa da, eta sustatu egiten du, finantzatu egiten du, hainbat proiektu, hainbat ezagutza arlotan, eta kiumeten kasuan sustatu egiten du ikerketa zientzia oinarrizkoan, ondo ulertu badut. Eta hau ez da bat ere normala gure ingurunean. Hemen dugu DIPZ-ren adibide zoragarria, eta laister, IBM ere bultzatzen ari da BASQ proiektuaren bitartez, teknologia kuantikoak
tokiko ingurunean. Baina, mesedez, azaliguzu, esaiguzu, zer iruditzen zaizun, bultzadau agente eragile pribatuek zientzia bultzatzea. Zure ikuspegitik zientzu diren abantailak eta baote doden eragozpenik ere. Bueno, nik uste dut, ikusi egin behar dela nola egiten den. Aipatu duzu Bilun Fundazioa. Bilun Fundazioak nire zentroa finantzatzen du. Eta matematika, informatika lantzen dugu, fisika. Eta zentro hau Bilun Fundazioak finantzatzen du. Ez dakit ezagutzen dituzuen Bilux leioak. Belux leioak. Leio horiek ireki egiten dira modu horizontalean. Estalkietan. Ez dakit mota horretako leioak dituzuen zuen etxeetan. Hala baldin bada, beraz asko pozten naiz. Zeren eta nik dudan beka fundazio horretatik dator. Bere dirua egin duena leio zoragarri hauek saltzen mundu osoan zehar. Eta enpresa horren sortzailea Bilun izenekoak horregatik deitu zien Bilux bere leioei. Eta berak zerbait itzule nahi zion gizarteari. Beraz horregatik fundazioa sortu zuen. Eta dirua ematen dio bere fundazioak hainbat motatako ikerketari. Eta ez dituzte azterketa medikoak finantzatzen. Ze enpresa oso handiak ditugu Danimarkan. Enpresa pribatuak finantzatu egiten dituztenak azterketa medikoak. Beraz, nola funtzionatzen du Bilun Fundazioak? Ez du inolako zer ikusirik enpresarekin. Ez zara ikerketa egiten ari enpresarentzat. Hau da, badute printzipio bat oso oinarrizkoa. Hau da, egiten dena ezin da erabili leioen arloan esate baterako. Eta horrek askatasun osoa ematen dit. Oso garrantzitsua iruditzen zait, finantzaketa publikoa izatea ere bai. Nik lan egin dut fundazio publiko askorekin. Hau da, zerga dunen dirua iruditzen zait oso garrantzitsua dela ikerketara joatea. Baina askoz hobea da finantzaketa publikoa dugunean eta baita ere pribatua. Beraz, oro har, ni alde nago, horren alde nago. Arrisku batzuk ere ikusten ditut. Hau da, azten badira pixka bat mugak lausotzen enpresaren interesen artean eta ikertzailean interesen artean. Baina ondo definitzen bali badira rol legezkoak alde bakoitzean, orduan ez dagoen jolako arazuri. Ez dakit nola izango da munduaren bezazati batzuetan, baina Danimarkan. Danimarkan ikerketa fundazioek ez dituzte zergak ordaintzen. Baina enpresek ere ezin ditu funtsak erabili bere erabilerarako. Beraz, uste du sistema egokia dela. Eta Danimarkan enpresa pribatu dexente daude ikerketa asko finantzatzen dutenak. Izan ere, Danimarkan funts pribatuek finantzatzen dute ikerketa gehiago publikoek. Baina zorionekoak gara Danimarkan. Eta pentsatu behar dugu, oreka bat egon behar duela hainbat arlo zientifikoen artean. Danimarkan badugu enpresa farmazeutiko Nordest izeneko bat oso handia. Enpresa oso aberatsa da, diru asko gastatzen duena. Eta diru hori guztia inbertitzen bali bada bakarrik arlo batean, ikerketa arlo batean, eta arlo horrek ez badu inolako zer ikusirik enpresarekin, ba orduan pixka bat distortsionatu dezake arlo desberdinen arteko oreka. Beraz, fundazio pribatuen erantzukizuna da oreka horretara iristea eta errespetatzea oreka hori. Ni matematika irakaslea naiz, zientzialaria naiz, baina uste dut arteak eta humanitateak direla askotan babes handia lortzen ez dutenak fundazio pribatuen aldetik. Bilun ingenieria zen, beraz gehiago interesatzen zitzaion zientzia. Baina hori ere kontutan hartu beharko genuke. Galdetu didazu arriskuei buruz. Nik uste dut arriskuetako bat dela ez direla behar bezala finantzatzen humanitateen arloa. Eta esaten du zientzialari gisa. Uste dut oso garrantzitsua dela zientziaren zatoro har, eta arlo guztientzat oso garrantzitsua dela oreka hori izatea. Nastu
switch to English because otherwise it's a little bit of a mess for the streaming. So ingelesera aldatuko dut, aldatuko naiz, bestela oso komplikatua da niretzat. Eskatu diate ingelesez hitz egiteko hemendik arrora. Bueno, uste dut zuk master bat zuzentzen duzula Kopenhageko unibertsitatean. Denimarkako Unibertsitate Teknikoarekin batera. Zientzia masterra da, matematika kuantikoan, zientzia kuantikoetan. Hemen Euskal Herria master bat izan dugu zientzia kuantikoetan 10 urteetik gora. Hain zuzen ere. Bueno, masterra itzuliz, masterra disiplina artekoa da oso. Ikasleak dituzue, hainbat estu ingurutatik datozenak, eta baita ere herrialde askotatik datozenak. Hori ere garrantzitsua da zientzean. Garrantzitsua alda ikasleak mugitu alizatea, beste herri batera joan alizatea, harremana izatea elkarren artean. Garrantzitsua alda hori zientziaren zat, eta zientzia kuantikoaren zat. Mundu kuantikoan dena globala da? Bai, arlo guztietan oso garrantzitsua da mugikortasun internazionala izatea. Beste ordu terdien matematika zue, hitz egingo dut horri buruz, ze asko gustatzen zait gai hori. Nire herria oso txikia da. 5 milioi pertsona gara. Batakit Euskal Herria txikiagoa dela, baina Danimarka oso herri txikia da. Eta herri txiki batetik natorrenez, ulertzen dugu ze garrantzitsua den ikasleak ekartzea mundu osotik. Uste dut hemengo norbaiten semea ikasten ari dela nire unibertsitatean, nire masterrean. Ikasleen erdia, baino gehiago nazioartekoak dira. Eta oso garrantzitsua iruditzen zait, oso aberasgarria. Eta horrela mundu osoko zientzialariak hitz egin dezakete beraien artean eta elkar ulertu nola egiten den zientzia, baina kultur arloan ere bai, eta hori oso garrantzitsua da. Lehen esan dudanaren antzeko, ikuspegi disiplina artekoa izanik, ez dugu zertan sartu behar gure konpartimentu estankoetan, eta beti gauza bera egin, beti erosoa dena. Atera egin behar dugu hoietatik gure erosotasun une hoietatik, eta hori egin du nire matematikari karreran, eta hori ikusten dugu ere masterrean. Ikasleak ditugu Europar Batasunetik, kanpotik, eta arrakasta handia izaten ari da. You already mentioned the second quantum revolution and also the first quantum revolution. Antikoa hitz egiteko, hitz egin duzu lehen iraultzaz eta bigarren iraultzaz. Beraz, nire galdera dago, da, zergatik aidea gertatzen orain bigarren iraultza kuantikori? Zergatik gertatzen den orain? Ez dakit, ba. Ez dakit lehenago gertaziteke. Lehenago ulertu behar genuen mundu kuantikoa. Lehen iraultza kuantikoarekin ikasi genuen ulertzen mundu arraro bitxi hori, non arauak desberdinak diren, partikulek ezin dute leku berean egon, eta inplikazio asko ditu horrek materiaren egiturarako. Asko ikasi dugu horri buruz, eta probatu izan dugu mundu kuantikoa konparatu mundu klasikoarekin, eta batzuek esan dute mundu kuantikoa ez dela benetako mundua, dela ondo ulertu ez dugu mundu klasikoa, baina hori dena frogatu egin da. Eta gaur egun mundu kuantikoa hobeto ulertzen dugu. Beraz, urrengo urratsa da, bueno, orain ulertzen dugunaz, zeratik ez dugu erabiltzen baliabide gisa. Ez gara bakarrik saiatuko mundua ulertzen, baizik eta ere biegingo dugu ere elkarri laguntzeko. Richard Feynman, fizikari ospetsuak, berari bururatu zitzaion bigarren iraultza kuantikoa aurrera eramatea. Eta oso irudi garrantzitsua da mundu kuantikoan. Berak jaso zuen Nobel saria ulertzeko berak deitu zuen hori, argiaren eta materiaren teoria arraroa. Baina berak ere ulertu zuen mundu kuantikoa kompleksua zela. Eta ezinezkoa zela kalkulatzea mundu kuantikoa mundu klasikoaren aroak erabiliz. Nahi baldin badugu
ulertu atomo komplexu baten egitura, burdina, adibidez, burdina atomo batek nukleoa du eta 26 elektroi ditu, biraka nuklearen inguruan. Saiatzen baldin bagara, ekuazio kuantikoak idazten, eta ebazten ekuazio horiek, kalkulatu burdinaren volumena zein den, ordenagailu batekin, ez du funtzionatzen. Ordenagailu klasiko bat ezpaita gai izango kalkulatzeko burdinaren egitura maila kuantikoan. Beste aitzindari bate mundu honetan, otokon izeneko fizikari batek, 1988an Nobel saria jaso zuena, aztertzen ari den nola kalkulatu daitezken gauzak atomoekin. Eta bere hitzaldian Nobel saria jaso zuenean, saiatu zen kalkulatzen ze ordenagailu tamainu berko genuke gauza batzuk kalkulatzeko. Beraz, hori da pixka bat dimentsioaren madarikazioa. Hau da, aztertzen ari garen sistemaren neurria. Ordenagailu klasikoa nolako izan beharko luke neurtzeko. Hark esan zuen, unibertsoko materia guztia beharko litzatekeela eraiki alizateko ordenagailu klasiko bat gai izango litzatekena kalkulatzen egitura kuantikoa, burdinaren egitura. Guk neurtu dezakegu, bai, naturak egin baitu. Feynmaneko zebra esan zuen, natura gai baldin bada kalkulori egiteko, behar bada, pentsa genezake, erabil dezakegula natura. Naturak kalkulak egiten baitu egin ondo, zergatik ez erabili natura guk egin ezin ditugun kalkulak egiteko. Feynmanek esan zuen orduan, erabiliko dugu mundu kuantikoa, gauza kuantikoa kalkulatzeko. Gaur egun haratago joan gara, erabiliko baitugu mundu kuantikoa kalkulatzeko gaur kalkulatu ezin ditugun gauza asko. Eta gero badugu informazio hori. Gaur egun gai gara informazioa biltegiratzeko sistema kuantikoetan. Eta gainera bide aldezakego informazioa informazio kuantiko gisa. Itzu aldezakego informazioa informazio kuantiko bihurtzeko bihurtu eta horrela izan ditzakegu komunikazio oso segurua. Kriptografia oso segurua. Batzuk esaten dute, erabil daitekeela gainera mundu kuantikoa kode batzuk hausteko, gaur egungo enkriptazioa hausteko. Ez dakit hori posible izango den, nik uste dut hortik oso urrun gaudela. Beraz, hurbileko gaude mundu kuantikoa erabiltzetik komunikazio seguruak egiteko eta ez kodeak hausteko. Bueno, mundu kuantikoa saldu nahi dizuet, konturatu zarete ez, da? Feynmanen aipu bat badago, berak esaten du. Uste baduzu mekanika kuantikoa ulertzen duzula, ez duzula ulertzen. Nik nire buruari esaten diot hori, zerbait ulertzen ez dudan bakoitzean mekanika kuantikoan, eta askotan gertatzen zait, ulertzen ez dudala. Bueno, pixka bat itzuliko gara lehen iraultza kuantikora. Nik uste dut hau dena kuriositatearen ondorioa dela. Lehen zientzilariak ez duten aplikazio bat pentsatu. Zeukaten pasioa ezagutzaren alde. Aplikazioak geroago etorri ziren. Laserra eta bar. Hori etzen hasierako helburua. Zein da egoera bigarren iradutza kuantikoan? Zein da helburu nagusia? Jakinmina ala aplikazioak? Bueno, galdera bikaina iruditzen zait. Uste dut, puntu jakin bateraino, gehiegi ari garela oinarritzen, erantzunak aurkitzen, aplikazioak aurkitzen. Baina uste dut, jakimina egon badagoela. Hau da, mundu kuantikoa pentsatzen bali badago, baliabide gisa, uler daiteke informazioa modu desberdin batean. Hau da, bigarren iraultza kuantikoak, ez da bakarrik iraultza teknologiko bat. Baizik eta iraultza honek lagunduko digu ari hobeto ulertzen mundu kuantikoa. Eta zoragarria da, eta aprobetxatu genezake, gaur egun lortu dugun ezagutza mundu kuantikoaren inguruan, eta erabili ezagutza hori gure burua eren onerako. Beti dago arrisku bat,
erabilera okerra egitea ezagutza horrekin. Arrisku hori hor dago, baina galdetzen badidazu, ea aplikazioan gehiegi oinarritzen garen, nik uste dut bigarren iraultza kuantikoak jadanik 20 urte dara mala, 30 urte. Eta ez da iraultza bizkorra izan. Nik uste dut gaur egun azeleratu egin nahi dugula pixka bat iraultza, edo bizkorregi joan nahi dugula. Baina, etzen ere denbora gehiagi pasa, Wright anaietatik, hegazkinak asmatu arte. Beraz uste dut ambiziosoak izan behar dugula beti. Eta ez dugu ere espero behar mundu kuantikoak datozen urtean mundu aldatuko duenik. Datozen 10 urteetan, esate baterako. Ignacio Zirak, profesorea, DPZ-ren adiskide ona, 2021an entorri zen ona. Eta biltzar bat egin zen aldi hartan Bilbon, eta esan zuen optimistak izan behar dugula. Baina ez genuke nahasi behar itxaropena publizitatearekin, bomboarekin. Bombo, gehiagirik aldago arlo kuantikoan? Bueno, errealistak gara. Bueno, ni optimista naiz. Nik uste dut arlo kuantikoa, fisika kuantikoak, bai, mundu aldatuko duela. Baina gehiagizko bomboa ere baote dagoen, bai, pixka bat bai. Egon badago gehiagizko jartzuna fisika kuantikoaren inguruan. Baina ambiziosoak izan behar dugu. Hau da, mundu aldatu behar dugu. Eta desira hori izan behar dugu. Baina norabide batzuetan, bai, gehiagizkoa da. Nik uste dut fisika kuantikoak eragin handia izango duela. Eta atzera eginez berriz ere ikerketara, eta zure zentrora, hor software kuantikoa garatzen ari zarete uste dut. Azalduko diguzu pixka bat mesedez, ze alde dagoen software klasikoaren eta kuantikoaren artean posible bada? Ederki, lehenik eta behin azalduko dut zergatik ditzen dugun software kuantikoa. Nahi dugulako bereizketa batekin software kuantikoaren eta hardware kuantikoaren artean. Bueno, hori zen urrengo galdera. Bueno, berantzun egingo dut. Hardware kuantikoa dira laborategiak non eraikin ditugun gauza kuantikoak. Ez dago inolako plataformarik, lehen esten dugunik, eraiki ahal izateko objektu kuantikoak. Badakit, orde IBM-ren ordenagailu dagoela, batzuetan kutxa beltzaz hitz egiten dugu, badaude hainbat plataforma, ikerlari batzuk ikertzen ari direnak. Neurtu egiten dugu ordenagailu kuantiko baten neurria, kubiten neurrietan, kubit hoiek eraiki egiten dira laborategietan, eta horretarako badira hainbat plataforma, giro temperaturan daudenak, beste plataforma batzuk temperatura oso apala behar dute. Baina hori da jarduara, hori da galtatzen ari dena laborategietan. Nire zentroan Q-man guk egiatzat jotzen dugu, norbaitek jadanek eraiki duela ordenagailu kuantiko bat, eta orduan galdetzen dugu. Bueno, orduan zer egin dezakegu orain ordenagailu kuantiko honekin, nola programatu dezakegu, eta hori deitzen diogu software kuantikoa. Nola bilteriatuko dugu informazioa ordenagailu kuantiko batean, nola manipulatuko dugu informazio hori, nola bidaliko dugu beste leku batera. Horiek dira plantatzen ditugun galderak. Eta orain galdetuko didazu, ze alde dagoen honen artean eta software klasikoaren artean. Software klasikoa, ordenagailu klasiko bat, da sistema binarioa. Zeroak eta batak, informazio klasikoa, idatz daiteke zero eta bat serie luze batean. Zenbat aldiz dugun zero eta bat, dira bitak, eta gero manipula dezakegu. Eta aldatu zero batengatik, eta bar. Eta bat bai bada, eta bi zero ez,
galderak plantatu dizakegu, bai eta ez erantzuteko. Eta horrela eraikitzen da ordenagailu klasiko bat, eta horrela eraiki ditzakegu algoritmo klasikoak. Informazio kuantikoa ez ditu zeroak eta batak. Informazio kuantikoa sistema kuantikoak ditu. Qubit izena dutenak. Hori da unitate kuantiko txikiena. Hau da, asko zere komplejoa da, ez dut azaldu nahi ere zer den qubit bat. Baina askotan, azaldu egiten da, esanez, 0 eta bat izan daitekela aldi berean. Bi sistemak egon daitezke aldi berean. Oso erabilgarria da, ze orduan ez dugu aukeratu behar, eta eremu gehiago lor ditzakegu. Bueno, simplifikatzen ari naiz, baina zuek ulertu alizateko. Baina ulertu behar dugu nola manipula dezakegun sistema hori. Zer egin dezakegun informazio kuantikoarekin? Konparatuz, informazio klasikoarekin egin dezakegun horrekin. Informazio klasikoan ditugu ateak. Ate horretan 0 eta bat aldatu daiteke. Zer egin daiteke ate kuantiko batekin? Ba, badugu qubit bat. 0 eta bat kombinazioekin, eta beste kombinazio batera pasa gaitezke. Eta gero, eraikitzen dugu software kuantikoa, ate kuantiko horiek eraikiz, eta horrela frogatu ditzakegu ate horiek eta sistema horiek. IBM-ren esperientzia kuantikoa dugu, interneten, eta uste dut 5 qubit teken joka dezakegula. Eta horrela, errestan eraman ditzakegu ate kuantikoa horiek eta jolastu gure algoritmo kuantikoekin. Eta hori guztia egin daiteke interneten. Eta ejekuta dezakegu programa hori IBM-ren ordenagailu kuantiko batean, interneten dagoena online. Badira beste zerbitzu batzuk online, non joka ditzakegun beste elementu kuantiko batzuekin. Eta gu saiatzen gara ulertzen algoritmo horiek, bere eraginkortasun maila. Eta konputazio kuantikoan zarata asko dago. Sistema kuantikoak dira 0 eta bat, 0 eta bat da. Baina egoera kuantiko batean, atomo bat horren txikia da, nik zerbait sartzen balin badut atomo batean, oso zaila da jakiten ea den nik nahi dudan bezala. Nola bermatu dezakegu egoera behar bezalakoa dela hain objektu txikia dugunean? Beraz, guk egiten dugu konputazio kuantiko oso berezia egin daiteke. Ere, bueno, siatzen gara detektatzen zintzuk diren akatsak. Ordenagailu klasikoek ere akatsak egiten dituzte. Zuk bat eta 0 bat aldatzen duzu modu espontaneoan. Eta beti ez dute jokatzen zenbakiek nire dudan modura. Baina are garrantzitsuagoa da ulertzea ze akats egon daitezken ordenagailu kuantikoen barruan. Eta nola egin dezakegun algoritmo horiek toleranteak izan daitezen akatsen aurrean. Ordenagailu kuantiko bat ez baita beti hobea izango gauza guztientzat, baina hobea izango da gauza batzuentzat. Eta gero dugun komunikazioa. Ez da algoritmo bat, hau da, nola bidal dezakegu informazioa, nola egin informazioa ziurra izan dadin. Horrela kode dezakegu deskodetu informazioa. Aztertzen ari garen gauza guztiak nire zentroan. Bueno, jadanik esan duzu, 2025ean ordenagailu kuantikoa izango dugula, IBM-rena, eta Kopenhageko institutuan, Niels Bohr institutuan, Kopenhagen, izango duzue ordenagailu kuantiko ireki handiena munduan. Nola baloratzen duzu horrelako ordenagailu bat izatea tokiko arloan? Ze impactu izango du zientzian eta teknologian hemen? Finnish quantum computer. Hemen, erosi egingo duzue ordenagailu kuantiko bat. Kopenhagen, bueno, ni ez naiz proiektu horren parte. Ze hori baita hardwarearen partea. Pentsatzen ari dira nola eraiki ordenagailu kuantiko hori. Baina zuek hautatu duzue ordenagailu kuantiko bat erostea. Eta horrela
hobeto azter dezakezue. Software kuantikoa, ari zarete oinarritzen batez ere software kuantikoa. Nola erabiliko duzuen ordenagailu kuantikori? Zertarako erabili daiteke? Zer frogatu dezakegun ordenagailu horrekin? Ze algoritmo mota ejekutatu dezakegun? Eta oso garrantzitsua da tresna hori izatea. Ordenagailu kuantiko handi bat, baina neurria nahiko txikia da. Beraz, mugak egongo dira. Mugak egongo dira egin dezakegunaren aurrean. Beraz, nik uste dut ikerketarako erabiliko dela batez ere. Baina, zoragarria iruditzen zait, frogatzea hainbat gauza, tokiko ingurunean dagoen ordenagailu batekin. Aurrera pen asko ekarriko ditu. Eta orain, nire azken galdera, eta galdera hori jaso dugu aste honetan. We have a real application, like whatever we call it. Izango dugu egiazko aplikazio bat. Ordenagailu kuantiko batentzat. Aditu batzuek diote. Erabili egingo dugula. Aplikazio kuantikoak izango ditugula, meteorologiaren arloan, eta bar, 5 urte barru. Ni zientzialari gisa, ba bueno, oso denbora gutxi irutzen zait, ze iritzi duzu? Bueno, nik uste dut, nabartu egin behar dugula galdera. Galdetzen badidazu, noiz izango dugun ordenagailu kuantiko bat gure etxean, arazo guztia konpontzeko, ba, hori ez agertatuko, ez 5 urtean, ez 10 urtean. Noiz izango dugu gaitasuna arazo zehaz batzu konpontzeko ordenagailu kuantikoekin, hori lehenago gertatuko da. Noiz izango du efektu bat gure bizitza pertsonaletan, oraindik ez dakigu. Baina ez da etorkizunean izango. Nik uste dut arlo interesagarriena konputazio kuantikoan zer ikusia duela komunikazioarekin. Eta arlo horretan, datozen 5-10 urtean, bai ikusiko ditugula komunikazio kuantikoak. Erabiliko direnak gehiago eta beste aplikazio batzuk ere izango ditugu. Eta gero simulazio kuantikoak ere izango ditugu. Hor ez dugu ordenagailu kuantiko bat eraikiko. Eta hori da Feynmanen ideia. Erabili fisika kuantikoa, kalkulatzeko fisika kuantikoa. Gu ere horrela diar dugu, gure ikerketa zentroan. Eta zentroan Quantum for Life du izena. Hor, alegintzen gara ulertzen mundu kuantikoa, ulertzeko eredu biologiko batzuk. Eta hainbat aplikazioak izan ditzatekenak medikuntza. Adibidez, imagina ezagun, garatu nahi dugula botika bat, molekula oso kompleksu batekin, eta jakin nahi dugu nola elkar eragingo duen beste molekula batzuekin. Egin dezakegun gauza bada, molekula hori eraiki laborategi batean eta frogatu. Baina oso garestia da hori egitea, ez badakigu oso ondo nola funtzionatuko duen, nola elkar eragingo duen, eta orduan eraiki dezakegun eredu bat. Hau da, maketa bat eraikitzea bezala etxe batean eta gazkin batean egiten dugu molekularen eredu bat. Ez da molekula berez, baizik eta eredu kuantikoa. Hau da, gailu kuantiko bada, mimetizatu egiten duena molekula, eta hor jokatu dezakegu molekularekin. Aldatu dezakegu ze modutan modelatzen dugu molekula. Hau da, zirriborro bat egitea bezala, plano bat egitea bezala, etxe bat eraiki aurretik, arkitektoek egiten duten bezala. Etxea eraiki aurretik, eta hori da egiten ari garena. Simulazio kuantikoa erabiliz. Frogatu egiten dugu sistema kuantikoa. Sistema kuantikoa eraiki izan, eraiki gabe, eta jokatuz eredu horrekin. Eta uste dut etorkizun hurbilean aplikazioak izango ditugula. Simulazio kuantikoa, baina ez da ordenagailu kuantiko baten modukoa. Now I will get questions from the audience, but just... Aquí, orain, galdera txanda bat irikiko dugu, eta izotza urtzeko, jasotako bi galdera egingo dizkizut, bueno, bi erantzun dituzu. Baina galdera bada, esango diguzu
ze ekitaldi edo ze islari entzun genezake, zerbait gehiago ikasi nahi badugu teknologia kuantikoen inguruan, modu didaktikoan. Galdera zaila da. Gero beste galdera bat, zer ikusia duena, liburu jakin batzuekin, hasi berrientzat. Hau da, zerbait gehiago nahi bali baduzu. Bueno, nik liburu bat idatzi dut, ez dakit itzuli den gazteraniera. Nik idatzi nuen liburu bat, institutuko irakasleentzat. Liburu hori bigarren hezkuntzan erabiltzeko eta fisika irakasteko. Uste dut hitzaldi asko daudela interneten, bideo asko, baina ezin dizuet gomendio zehatz bat eman. You can try to read my Danish text, which I think is quite good. Nire liburua danieraz. Txantxa bat zen. Norbaitek nahi du egin galdera bat, norbaitek? Animatu, mesedez? Dena erantzun da, edo galdera hori zuenak dira. But it's also a very hard one. Well. Bueno, nik beste galdera bat dut, pixka bat zaila. Posible al da. Antzekotasunak bilatzea giza garunaren eta fisika kuantikoaren artean. Nik uste dut giza garuna ere fisikaren kuantikoaren mende egongo dela. Baina ez, nik kontu handiz ibiliko nintzake. Nuke esango antzekotasun handiri dagoenik. Okay, now I'm audible, I think. I have a very naive question. So, you mentioned that Paul... Batut oso simplea. Esan duzu, Pauliren printzipioak azaltzen duela oinazea. Baina oinazea sentimendu kuantikoa alda? Guk julki zartaginarekin ematen badiogu, ez dio minigu ematen. Beraz, mina oinazea fenomeno kuantiko bat da? Bueno, nik esango nuke dena dela fenomeno kuantiko bat. Oinazea zitze egin dudanean, adibide bat besterik ez dut jarri. Hau da, Pauliren printzipioa zaltzeko. Baina bi zartagi arditzakegu eta zartagi bat bestearen kontra jo. Eta gauza bera izango litzateke. Ni ez naiz medikua, ez naiz biologoa, eta ezin diot galdera horri erantzun. Ez dut oinazeaz asko ulertzen, baina uste du seinale elektriko badela, oker ez banago. Eta kontaktu fisikoa dagoenean bi objekturen artean, horrek seinale elektriko bat sortzen du, eta nerbioen bitartezoa garunera, eta garunak esaten dizu, horrek min ematen du. Normalean arrazoi logiko badela medio, arriskutsua delako iza bizitzaren zat, baina sentipenak ere izan daitezke atseginak. Baina seinale elektriko bada. Eta pasa egiten dena nerbio batetik. Eta uler daiteke fizika klasikoari esker. Baina ez da hain bestelakoa, konparatzen bali madugu informazio kuantikoa nola bidaltzen den ari baten bitartez, ari optiko baten bitartez. Eta antzekotasun batzu bat daude, baina pultsu elektriko bat bali madugu, nerbi bat zeharkatzen duena, ez da horren desberdina. Hau da, argi iturri bat, zuntz optikoko ari bat zeharkatzen duena. Aldea da, neurrian dago aldea. Zerbaitek mine ematen duena, bulkada elektriko bat dagoenean, nahiko handia da. Beraz, termino klasikoetan deskriba genezake. Baina, ari bitartez, bidaliko duguna, zuntz optikoan, komunikazio kuantikoan, da, partikula bakar bat, argi partikula bakar bat, kodetu egin duguna, egoera berezi batean, bidaltzen dugu ari bidartez, jasotzen da beste leku batean, eta irakurri egiten da, partikula bakar horren egoera. Beraz, uste dut aldea dagoela informazioaren tamaina, baina dena da kuantikoa, azken batean.
baina deskribatu daiteke oinazea mundu klasikoa erabiliz. Ez dugu zertan mundu kuantikoa erabili. Hi, I have a question on your interesting model of... Galdera bat dut. Jolas horren inguruan. Egin duzun jolas horren inguruan. Hau da, esan duzunean mundua oso txiki-txiki bihur dezakegula. Pauluren printzipioak neurri honetan izango litzateke espina eliminatzea bezala. Ez da bakarrik eliminatzea. Espina ez da bakarrik eliminatzea. Elektroiek bi espin egoera dituzte. Eta orbita berbera okupatzen badute, espin egoera desberdinak dituzte. Baina hori baino zerbait gehiago egin behar duzu. Ez duzu bakarrik eliminatu behar espina. Baita espina ez balute ere, elektroiek espina ez balute ere, orduan ere. Hala ere, Pauluren printzipio hori bidituko baliote, ezin ditugu bi izan orbita berean. Bakarrik elektroi bakarra izan dezakegu orbita berean. Eta orduan, espina desaktibatzak ez du laguntzen. Esan behar diezu elektroi guztiei, leku berean egon daitezkela aldi berean. Eta hori, askoz gehiago ez da bakarrik desaktibatzea espina. Espina desaktibatzea zerbait egingo luke, efektu txikia izango luke, baina ez da nahikoa. Hau da, desaktibatu beharko litzakea printzipio guztia. Gehiago? A second row, please. Thank you, very nice talk. I have a... Zerrik asko itzaldi interesgarri honengatik. Interesgarria iruditu zait esan duzun zerbait. Esan duzu... Bigarren iraultzaren aurretik, dena ulertu behar genuela mekanika kuantikoaren inguruan. Ni zientzialarien ezen aldetik, zerbait ulertzen dut mekanika kuantikoan, eta zerbait egin dezakegu berarekin. Baina badira gauza asko, oraindik ere ulertzen ez ditugunak. Ez, era bat ados nago zurekin, gainera ados nago Feynmanekin. Norbaitek esaten bali mekanika kuantikoa ulertzen duela, ez du tutik ere ulertzen. Baina azpimarratu nahi nuke zerbait. Ulertzea mekanika kuantikoa termino klasikoetan oso zaila da. Arazo asko daude. Arazoak ulertzen oso zailak. Baina mugatzen baldin badugu gure burua kalkulatu dezakegun horretara, hor baitago aipu ospetsu bat norbaitek esan zuena. Ixo eta kalkulatu. Utzi galdetzeari eta hasi kalkulatzen. Matematika mundu kuantikoan oso simplea da. Sinestezina da fisika kuantikoa matematika ikuspegitik hain teoria simplea izatea. Hau da, teorika klasikoa baino simpleagoa izatea. Mundu kuantikoa beti deskribatzen da oso mundu komplexu gisa. Eta horrela da. Baina matematika, teorika kuantikoaren matematika lineala da, teoria lineala da. Ez daude efektu komplexu horiek. Mundu klasikoan gobernatu egiten du teoria ez lineal batek, eta oso zaila da ulertzen. Gauza asko daude, ikuspegi matematikokik oso ondo ulertzen ez dugunak. Oso zaila da askotan oinarrizko ekuazioak ulertzea. Ez daudenak mundu kuantikoan. Hau da, nati Stokes ekuazioa duguna. Azaltzen duena fluidoak nola mugitzen diren. Baina ez dakigu ekuazio horrek soluzioak dituen, edo ez. Milioi bat dolarreko sari bat eskaintzen da, lortzen duen pertsonari ekuazio hori ebaztea. Fisika kuantikoan, ekuazioetan, oso gauzak oso errazak dira, ez dira sekulako lapsatuko. Ekuazio oso errazak dira ebazten. Arazoa da, mundu kuantikoaren interpretazioarekin, hasten garenean neurtzen. Hale egin zen garenean lortzen informazio klasikoa sistema kuantiko batetik. Eta noski, neurketa tresna oso handi bat dugu, hale egin zen gara tresna hori mundu kuantikoari egokitzen. Eta orduan ez dugu oso ondo lortzen ze gertatzen den. Baina mundu kuantikoa ikuspegi matematikoki
begiratzen ez dugun bitartean, eta koazio matematikoak bakarrik konpontzen baditugu, oso sinpleak dira. Eta oso ederra da. Egiazko mundua, mundu kuantikoa da. Eta mundu klasikoa, baina sinpleagoa da. Erraza da hori. Buenas noches. A ver, más o menos todo tenés esta vez. Barkatu, baina etzaio oso ondo entzuten. Negozio. Bertsoa, batzuetan handiagoa da. Beraz, ez dago pixka kontra esanean, egonkortasun printzipio horrekin. Espandiéndose. Unibertsoa edatzean jarraitzen duela. Please repeat the question again. Digo, okay. Gatuko duzu mesedez. Ulertu dudanez, unibertsoa paluiren arabera, egon behar du, gutxi gora bera, dena bere lekuan, egonkor eta bar. Baina unibertsoa, da, etengabe, edatzen ari da. Zabaltzen ari da, hori da nire zalantza. So, as I said, so the Pauli principle holds for everything. Pauliren printzipioa aplikatu egiten zaie unibertsoko partikula guztiei. Baina, unibertsoa eskala oso handian, han mundu kuantikoak ez du horren eginkizun handirik. Eta unibertsoa edapenean dago, hori badakigu. Eta arazoetako bat mundu kuantikoarekin da ez dugula ulertzen mundu kuantikoa unibertsoaren testu inguruan. Einsteinen teoria, nola bilakatzen den unibertsoa, Einsteinen errelatibitatearen teoria. Hau da, oraindik ezakigu oso ondo nola kombinatzen da mekanika kuantikoarekin. Hori da gauza bat. Beste alderdia da, espero dugula, Pauliren printzipioa izan dadila egonkorra. Hainbat volumenetan eta tamainetan eta esatea non nola bat egiten duen guztiak. Izar nano zuriak ditugu, erregairi gabe gelitu direnak eta kolapsatu direnak, eta azkenean mantendu egiten dira Pauliren printzipioare esker. Badira izar handiagoak, kolapsatu daitezkenak, eta neutroi izar bihur daitezkenak. Baina badira beste adibide batzuk, eta horren handiak dira, Pauliren printzipioa ez da gai haien kolapsoa saihesteko. Eta bihurtzen dira zulo beltz. Eta hor, jadanik ezakegu oso ondo nola ulertu hori guztia mekanika kuantikoarekin. Hori da arazo handienetako eta garrantzitsuenetako bat gaur egun. Hau da, nola ulertu mundua. Ezin dugu teoria kuantiko bat izan garbitatean. Ezakegu zagartatzen den zulo beltz bat sortzen denean mundu kuantikoaren ikuspegitik. Badak ezkigu gauza batzu, baina gondik ezakogu teoria guztiz osatu bat, arrazoi duzu. Ez da kontra esan bat, da oraindik ezakegula erantzuna. Sorry, I just have a follow-up question from your comment about the Navier's... Navier-Stokes ekuazioaren inguruan. Gustatuko litzaideke galdetzea, jakitea zure iritzea. Zein dira ikusten ditugun komplikazioak simulazio kuantikoetan? Nik nahi dut Navier-Stokes ekuazioa ebatzi. Uste dut egoera kuantikoen kopurua txikia izango litzatekeela, baina ekuazio horrentzat beharko lirateke egoera kuantiko gehiago, kopuru gehiago. Hori da komplikazio bat. Zeintzuk dira beste komplikazio bat mota honetako ekuazioak ebaztean? Ulertu nahi baduzu Navier-Stokes ekuazioak, hasi gara ikertzen nola uler ditzakegun ekuazio klasikoak ordenagailu kuantikoak erabiliz, algoritmo kuantikoak erabiliz, ulertzeko zein diren ekuazio klasikoak, Navier-Stokes bezalakoak. Ez dakit aztertu ote den ekuazio hori, baina badakit beste ekuazio batzuk aztertu direla, eta alegindu direla algoritmo kuantikoak garatzen. Ejekutatu daitezkenak gaur egun ordenagailu kuantikoetan.
Ez dakit asko arlo horren inguruan. Uste dut ezinezkoa izango litzatekela. Ez legoke simulaziorik, zen nabioztok ez da sistema kuantiko bat. Beraz, ez gara simulatzen ari sistema kuantiko bat beste sistema bat erabiliz. Beraz, hori izango litzateke, konputu kuantiko bat. Nahi dugu algoritmo bat garatu nabioztoken ekuazioa bazteko. Eta noski, bihurtu behar dugu soluzionatu daiteken zerbaitetan ordenagailu baten bitartez. Badira ordenagailu batzuk, gai direnak, nabioztoken ekuazioa bazteko. Epe laburrean, baina ez epe luzean. Baina, ez dakit, hau izango ote den arloetako bat, non mundu kuantikoa, hobea izango den mundu klasikoa, baino. Baina ez duzu milioi bat dolar irabaziko, hori eginez, ze milioi bat dolar horiek irabazteko, eskaini behar duzu froga egiazko bat, eta hori ezingo duzu egin ordenagailu kuantiko batekin. Okay, so maybe this was a very nice sentence to end the event. Bueno, oso esaldi ederra, ekitaldia amaitzeko. Eskerrik asko, Solove profesorea itzaldi horren interesgarriagatik, badakit jarretuko duzula Euskal Turrarekin, beste itzaldi bat emango duzu DIPC-en bihar goizean, espero du gozatuko duzula gozatzea Euskal Herrian, eta laster itzuliko zarela. Eskerrik asko.